Geruzak eranztea. Marrazki orok geruza bat du gutxienez. 0 geruza. Hemen duguna. Lerro guztiak marrazteko agian beste geruza bat erantzi nahi izango dugu. Orduan egin behar duguna da añadir kapa. Hemen adibidez. Emango diogu izena kapari. Gero aukeratuko dugu kolorea. Marraren zabalera. Eta nolakoa da, kontinua edo sakatu aceptar. Eta orain bi geruza ditugu. 0 sakatzen badugu, hemen sakatzen badugu, aktiba dena da 0. Orduan, marrazketak izango dira lehen bezala. Adibidez, bigarrena aktibatzen badugu, agertuko diren edo ikusiko ditugun marrak desberdinak izango dira. Eta ez hori bakarrik, izkutatzen badugu 0 geruza, bigarren geruza marraztu dugun edo kotan geruza marraztu duguna baino ez dugu ikusiko. Edo aldrebez. Beste aukera bat da, babesteko egin duguna geruza batean. Horre egiteko kandado hau sakatuko dugu. Orain biak daude babestuta, eta orain lehenengoa babestu barik dago. Orduan, saiatzen banaiz ezabatzen adibidez, ezaba dezaket. Ikusten badut, ezaba dezaket. Adibidez. Babesten badut, ikusiko duzu hori ezinezkoa izango dela. Ezinezkoa da. Bueno, hasiko gara. Bigarren geruza sortu dugu kotak ipintzeko. Beraz, hurrengo pausa izango da kota jartzea. Egin behar duguna da, sortu kotak izeneko geruza bat, sortu dugun bezala, abi aukera ditugu. Edo akotar hemendik atera, edo akotar menu barratik atera. Eta agertuko zaizkigun aukerak berdinak dira. Alineado aukeratuko dut. Gero, hemen hiru aukera ditut, edo libre posizioa, edo sareta, edo hasierako eta bukaerako puntuak. Bigarrena, hirugarren hau da komeni zaiguna, aukeratzeko hasierako eta bukaerako puntuak hemen. Gero ikusten baduzue, agertu zait zenbakia, baina ezin dut mugitu. Zergatik, aukeratu ditudalako bi puntu hauek, orain sareta aukeratuko dut, eta bai utziko idala, ipintzen hau horrela. Hurrengoa izango da bekoa. Akotar berriro sakatuko dut, kasu honetan horizontala aukeratuko dut, lehen bezala, hasierako bukarako puntuak aukeratuko ditut, eta orain sareta bean ipintzeko. Zer egin dezaket? Imaginazazu, hemen neurtzen duena da aldea, baina neurtu edo adierazi nahi badut altuera, egin behar dudana da, akotar aukeratuko dut, vertikal aukeratuko dut, gero, hau markatu egon behar da, hasierako eta bukaerako puntuak, markatuko dut hasierako adibidez, eta bukaerakoa. Eta orain, faltatzen zaidana da, ipini nahi dudan lekuan. Kasu honetan, hemen ipiniko dut. Beste aukera bat da, erradioa. Erradio markatzeko, lehen bezala akotar, radial, aukeratuko dut zirkuloa, eta orain erradioa. Hemen ere aukera batzuk ditut, sareta, endpoint, talako gauzak markatzeko. Eta faltatzen zaidana da testuak eranztea. Agian sortuko dugu beste geruza bat. Gero aukeratuko dugu beti bezala kolorea. Lerroaren tamainoa. Eta kontinua. Aceptar. Hau aktibatuko dugu.
Eta orain testua saiatuko gara sortzen. Testua izango da librekat. Altuera hemen aukera dezakegu. 5. Hemen alineazion, angulo atalako gauzak ditugu, eta orain aceptar emango dugu. Eta hemen kokatuko dugu. Ikusten baduzu, ja daukagu dena eginda, eta aukerak dira, izkutatzeko hori, izkutatzeko kotak, izkutatzeko testua, eta izkutatzeko marrazkia edo agertuko dira letrak, kotak eta marrazkia.